Plaza bera, Bazabal jauregia, Enparandorretxea, Antxietako etxea, parkea, frontoi txikia, garbitokia, iturri txiki, alde zahar ederra dauka Azpeitiak. Baina hori horrela izan da ere, alde ederreko alde zahar daukagu, esan nahi izatea lortu nahi du Azpeitiko udalak. Etengabe, hobetzen joatea. Alde zaharra bizitzaz betetzen nahi dugu. Eta horretarako, gauza bada beharrezkoa. Pertsonak bertan bizitzea. Horregaitik, egun bertan bizi direnak, eroso sentitzea nahi dugu. Eta bestetik, jende berria erakarri nahi dugu auzora. Horretarako kaleak, zerbitzuz eta aisialdiko eskaintzaz betez. Helburu hori arratzatuta, dagoeneko, hainbat proiektu martxan jarri ditugu, eta espero dugu epe motzean beste batzuk abiaraztea. Alde zaharrak bizitza izango badu, jendeak bizi behar du. Eta jendea bizitzea baldintza horretan, etxeak dira funtsezko pieza. Babestutako etxeak sustatzen jarraituko du udalak. 2 bloke erosi ditu erdikalean, 13 eta 15 zenbakietan. Bota eta babestutako 12 etxe egingo ditu, 3 logelakoak. Iaz, beste 4 bloke erosi zituen Elizkalean, haietako 2 botata daude dagoeneko. Eusko Jaurlaritzarekin hitzarmena eginda, alokairuko 16 etxe egiteko aurreproiektua dago. Elizkalean bertan, adinekoentzako 12 etxe tutelatu egin ditu udalak, eta dagoeneko 16 pertsona bizi dira. Eta erdikaleko eta elizkaleko etxe horiei, Buztinzuriko errebaleko 4 etxe tasatuak gehitu behar zaizkie. Haien giltzak ere, entregatuta daude. Santutxo ez da alde zaharrean sartzen, baina han ere babestutako 28 etxe egiteko proiektua martxan dago. Eta iturri txiki ondoan jarriko den igogailuari esker, bizilagunek inoiz baino errazago izango dute Doneiakue kalera jaistea. Etxe berriak egiteak adinako garrantzia du ordea, lehendik daudenak zaintzeak. Horregatik, ahalik eta erosotasunik handienak eskaini nahi zaizkie dagoeneko auzoan bizi direnei. Besteak beste, plan berezi bat onartu da alde zaharra bat izeneko hirigintza eremurako. Teilatuetan terrazak eraikitzeko, teilatupeetan etxeak egiteko, balkoiak ateratzeko, naiz etxe handiak bitan banatzeko aukera ematen du plan berezi horrek. Espazio falta da, bizilagunek behin baino gehiagotan aipatu izan duten arazoa. Horren aurrean, proiektu berritzaile bat abiatu da, trasteleku komunitarioak. Etxeetan espazio handia hartu ohi duten trasteak gordetzeko balioko dute. Laguntzetan ere begirada berezia jartzen zaio alde zaharrari. Fatxadak pintatzeko partida berezi bat dago. Gazteei zuzendutako alokairurako laguntzetan ere, diru gehiago jasotzen dute etxea alde zaharrean alokatzen dutenek. Eta lokal hutsen alokairuko laguntzetan ere bai. Etxeekin batera, zerbitzuak ere beharrezkoak dira, auzoak mugimendua izateko. Horregatik, erabiltzaile asko dituzten zenbait zerbitzu alde zaharrean jartzea bultzatu du udalak. Iaztik, Telefonikako eraikin dotorean dute egoitza berria atzegik eta udal euskaltegiak. Doneiakue kalean jarri da energia bulegoa, eta Soreasuko eraikinean hasi du ikasturtea Joan Antxieta musika eskolak. Ezin ahaztu Azoka plaza ere, haren dinamizaziorako hitzarmena sinatu zuen iaz udalak Artxara kooperatibarekin. Goiko kale 2ko eraikina ere udalarena da gaur egun, eta udaletxeari atxikiz, herritarren arreta zerbitzua jarriko duan. Alde zaharrak alaitasuna transmititzeko, Europatik jasotako laguntza bati esker binilatu egin dira lokal hutsak. Liburutegiatzean egin den berdegunearekin berriz, itzalpean eserita lasai egoteko gune bat irabazi du auzoak. Eta frontoi txiki ondoan zer? Auskalo, eremu hori erabiltzen duten herriko eragileekin parte hartze prozesu bat hasiko baitu udalak udazkenean, eta haiek erabakiko baitute zer egin. Zaharraren xarmari eutsiz, baina zaharkituta geratzen utzi gabe, alde zahar bizigarri baten alde lanean ari da udala.